Hasteko irudikatzen dut izango dela guk geuretzat ezarria den sistema bat. Hori importantea da. Hezkuntza sistemak instalatzen ditu estatu batek, hautatuta herri horretan bizitzeko, estatu horretan bizitzeko, estatu horretako hiritar izateko beharrezkoak diren ezaugarri psikologikoak edo ez dakit. Hori dena aintzat hartuta ezartzen ditu hezkuntza sistemak, ez? Hasteko guk hori egiteko aukera baldin badugu, horreia asko esan nahiko du. Aukera bagenu, eta aukera izango dugu noizbait, ze nik oraindik pentsatzen dut herri hau biziri dagoela, eta biziri baldin badago, ohartuko da ez dela aske eta behar duela estrategia bat garatu bere askapenerako. Baina izango garenean, egingo nuke hezkuntza sistema bat ez dena hezkuntza. Orduan, aplikatu ahalko dut, nire pixkat lanean egin dudan ikerketa guzti horretan, iruditzen zaidana pedagogia on bat izan behar duena, ez? Hasteko izen aldatuko nioke, ze hortaz ere ez dakit ohartzen garen, baina hezkuntza izena hartzen du, eta ez adiez ikasketa sistema. Ez da kasualitatea. Hau da, hezkuntza sistemak duen gogoa eta nahia eta helburua ezkutukoa bada ere, ez aitortua da, hezitzea. Eta hori hartzen du arreta, nola hezi, beraz nola hotzan du, nola domestikatu, nola... Orduan, nik jarriko nuke ikasketa sistema bat, alegia, bale? Horrek eskolara joan behar baldin badute, ze hori ere, zalantzan jar genezake, badira komunitate asko eta badira kultura asko, non ez dagoen eskolarik. Eskolak ere ez dira zerutik eroriak, instituzio bat oso politikoa eta helburu ezkutuko asko dituena, baina joan behar baldin badute eskolara, izan dadila benetan ikastoki bat, izan dadila bizitoki bat, non aurrak errealitatearekin harremanetan ikasiko dituzten gauzak. Ze ikastea da bizirik egotearen ondorio bat, ez da eskola baten meritua, zuk errealitatea sentitzen duzu, errealitatea irakurtzen duzu eta ikasten duzu. Zeuretik, da, zuk topatu duzulako arazo bat, topatu duzulako enigma bat, eta hori da garatzea eta ikastea, ez? Oraingo eskolek egiten dutena esango nuke ez dela ikasketa, hau da, kurrikulunean jartzen diren gauza asko, ez dituzte aurrek ikasten. Zergatik ez dutelako bat egiten beren interesarekin, momentu horretan, interesantea izaten alda, momentu horretan ez du interesiko ikasteko, ez dakit. Arrazoi zenbait, ikusteko benetan ez dutela aurrek ikasten eskolak esaten duena ikasten dugula, ez? Zer ikasten dugu eskolan? Ikasten dugu eredu bat, ikasten dugu gizarte eredu bat, ikasten dugu obeditzen, ikasten dugu beste bati egokitzen, ikasten dugu, gauza ezkutuko asko, kurrikulum ezkutukoaren parte direnak, eta pixkat, horretaz guztiaz hausnarketa eginda, egingo nuke benetan ikastoki bat, benetan bizitoki bat, non aurrak biziko diren, eskolan bezala kanpoan ere, eta hor ere ikasiko duten, ez? Urrun gaude hortik, baina azken gauza bat esan nahiko nuke, gizakiak bere buruaren beldurra du, bere naturaren beldurra. Eta horregatik garatu ditu heziketa sistemak. Alegia iruditzen zaigu, gure naturari bakarrik usten baldin badiogu, basak izango galela, eta beraz, sentitzen dugu sakon-sakonean, batek esan behar dikula gauzak eta nola egin zebestela, estanda bat legoke edo. Eta ez gara hartzen, hain justu hor dagoela gure dramaren jatorria. Gizakiak bere animaliatasuna ukatu du. Eta nola ukatze horretan, ukazio guztiak bezala dagoen violentzia, eta dagoen gure izatearen kontra joatea, horrek sortzen du min bat, dagoena arazo guztien jatorrian. Violentziak violentzia sortzen du. Orduan, ez dugu gure naturaren kontra joan behar. Kultura izan da gure naturarekin bat egiten duen zerbait, eta ez gure naturaren kontra doan zerbait. Horrela ulertuta, aurrak ez du zertan izan. Violento, baina bai agresibo zentzu honenean. Hau da, ni hemen nago, eta kasu, zuenaino iritsi zara, ez dizut utziko gehiago sartzen eta bar. Horretaz hausnarketa egitea ere importantea da hezkuntza sistema bat irudikatzeko edo ikasketa sistema bat irudikatzeko.